Grabatzen ari garen unean gaueko 11:20 diren honetan, Artolak eta Imazek Etxeberria eta Zabaletaren aurka Iruñeko Labrit pilotalekuan jokatu dute binakako txapelketa nagusiko finalerdietako ligaxkako bigarren jardunaldiko lehen norgehiagokaren analisia egingo dugu. Garaipena pronostikoak betez Etxeberria eta Zabaletarentzat izan da 22-17 emaitzarekin, eta honen bestez bihar Jakak eta Mari Ezkurrenak irabazten baldin ez barkatu, bihar Altunak eta Martijak irabazten baldin badiete Jaka eta Mari Ezkurrenari, finalean izango dira Pello Etxeberria eta Zabaleta. Partidak kontu askotarako eman du, baina lehenik eta behin gogora ezagun Artolak eta Imazek Jaka eta Mari Ezkurrenaren aurka irabazi zutela lehengo astean Labriten, eta Etxeberriak eta Zabaletak Altuna eta Martija hartu zituztela mendean. Hauek esan da, norgehiagokaren analisiarekin hasteko esan behar da partida hasiera oso berdindua joan dela. Laurak grin handiarekin ikusten ziren, Ander Imaz emale, atzean zegoen gako nagusietako bat, Zabaleta zenbateraino izango zen nagusi, Imazek hasieratik zenbateraino eutsiko ote zion etxarrengo atzelariari, bikain eutsi dio, hasiera horretan gainera askotan dominatu ere egin du Imazek, eta seinakora arte norgehiagoka oso berdinduta joan da. Gerora ordea erabat aldatu egin da, izan ere Artolak eta Imazek sekulako olatua hartu dute, olatu gainean joan dira une askotan, baina olatu hau nabarmena izan da, eta partidan kolpe bat eman zezakeena, naiz eta gerora ez duen eman Artola ikeragarri ematen, baina ez indarrarekin soilik, baizik eta frontiserdian botez eta jotzen zituen pilotak asko atzeratzen, Zabaleta ikeragarri behartzen, Pello jokoz kanpoera bat uzten, eta ia une oro eta gakoa hementxe egonda 7-8 zeukan Zabaleta, erabat zapaldu egin dituzte une horretan, gainetik pasa zaizkie Artola eta Imaz ere oso ongi, hemen Zabaleta gainera dominatu egin du, eta 11 eta 6 ipini dira, eta une hori oso kritikoa zen Pello Etxeberria eta Zabaletarentzat. 12 eta 11 ipini dira ordea, gerora erreakzionatu dute, Zabaleta pixkanaka asentatzen joan da, pilota ere aldatu dute, Artolari eta Imazi apur bat olatua baretu diete, eta batez ere Artola oso ongi bai, baina Pello Etxeberria ikusi dut une batzuetan erabaki, ez oso onak hartzen ez partidari zegokionean, alere ongi eutsi diote emaitzari, eta kontutan hartu behar da baita ere Pelloren jokoa oso erasokorra dela, eta horrek noski gauzak horrela uzten dituela. Zabaleta ordea gero esan dugu, pixkanaka asentatzen joan da norgehiagokan, eta 11 eta 12 ipini dira, hor partida berdintzeko aukera izan dute, baina berriz ere pare bat huts egin dituzte, eta hor esaten genuen behar bada hutsetarako eta tarte handirik ez zutela, Etxeberriak eta Zabaletak Artola eta Imaz ikeragarri ongi jokatzen ari baitziren, esan dugu Artolak zenbat atzeratzen zuen pilota, zenbat behartzen zuen Zabaleta, eta gero gainera airez ere ikeragarri ongi funtzionatu du partidaren fase horretan, eta hori izan da apur bat, Artola eta Imazen txapelketa honetako prozesua, edo hauek ez dute kolpez sekula norgehiagoka bat hautsiko, baina lana egingo dute, defentsan harria baino gogorragoak izango dira, eta gainera Artolak aukera duenean tantoak ederki amaitzen ditu. Eta gaurkoan Artola eta Imaz onenak ikusi ditugu partidaren fase horretan, esan dugu. Gerora ordea erabat aldatu eginda, Zabaletak maila igo du, Imaz pixkanaka behera etorri da, Iñaki Artola ere hasierako txispa horrekin ez, eta Pello partidari nola ala eusten tarteka tanto onak ere eginaz, eta lehen esan dugu 12 eta 11 horretan ez dutela partida berdintzerik izan, baina bai 14 berdindu dutenean, hor izan da lehen berdinketa, eta hor pentsatzen zen partidaren afera edo gakoa hortikan etortzitekeela, gero berriz ere Peiok eta Zabaleta kuts batzuk egin dituzte, eta hori Artola eta Imazen mesedetarako izan da, 17 eta 14 ipini dira,
baina bigarren etenaldi luzera 18 eta 17ko emaitzarekin joan dira. Zabaletak ikeragarri ematen jarraitu du, Imaz jada dominatua zeukan, hasieran Imazek dominatu du gehixeago Zabaleta, gerora ordea etxarrendarrak gorakada ikeragarria egin du, eta zerbaitegatik irabazi ditu Binagako hainbeste txapel, eta zerbaitegatik handa gaur egungo atzelaririk onena, gaurko partidek erakusten dute, ez? Testu inguru zail batean, zeinen ederki aritu den, berdin dio Peio Etxeberriarekin, lehengo urtean Elordirekin, Zabaletak beti diferentziak markatuko ditu, eta gaurkoan ere partidaren uneri garrantzitsuenean horrelaxe izan da. Horrek Peio hori motivazioa eman dio, eta tanto batzuk amaitu ditu, bizitasun gehixeagorekin mugitu du pilota, eta jada Artolari ez zion aukerari ikusten. Artolak beste etekina sakearekin atera du, sakea luze ateratzen zuenean Peiok ezin zuen jaitsi pilota, eta hor errematerako aukera dezente etorri zaizkio, baina gero Peiok sakea hartu duenean Zabaleta ere pilota horrekin gustora zen, eta azkenerako 22 eta 17 hasieran Artola eta Imazentzat izango zela zirudien partida, Peiok eta Zabaletak bikain atera dute aurrera, eta bihar esan dugun bezala, Jakak eta Mari Ezkurrenak euren norgehiagoka aurrera ateratzen badute Altuna eta Martijaren aurka, finalistak izango dira Peio eta Zabaleta. Hauxe beraz, norgehiagoka honen inguruan esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean on izan, agur.